esaten dezunez, ez? Emaitzak ematen joan dira, baina ez da talde honen helburua emaitzak lortzen asteburutan, baizik eta lan ona egitea egunero zubietan, ez? Hori da talde honen helburu nagusia eta nik uste horren ondorioa emaitza diala. Egia da emaitzak oso onak izan diala, taldeko lana oso ona izan delako aurten, baino zuk esan dezun bezala emaitza ez da garrantzitsua, beti laguntzen du, baina ez da gure eguneroko lan hortan indarra egitea da gure helburu nagusia. Nik uste klubaren estrukturarekiko dakala garrantzia, ez? Igoera horrek. Z taldeak B taldetik hain gertu egotea, emango diona da Z taldeko jokalari oso gaztei beste kompetitibitate maila bat, eta horrek lagundingo behien formakuntzan B talde horren gertuago egoten behar denerako, edo pauso hori ematen den garaian txikiagoa izateko, eta nik uste hortan irabaziula klubak, strukturak, eta alde hortatik bai garrantzitsua dela, baino egia esan talde honen lanak eman duen fruitua da. Eta hori aprobetxatzea. Zuk esan dezun bezala hemen ohitua gaude, zelai mota hauetara, espazio hauetara, distantzia hauetara, eta nik uste ikasketan prozesu horren barne badela beste kontestuak ezagutzea, hemen bizitzen ez ditugun kontestuak bizitza, eta horiek ematen diguten beste ikasketa mota bat, beste futbol mota bat jolastu behar delako beste egoera batzutan, beste zelai mota batzutan eta espazio batzutan, eta horrek jokalarien ikasketako prozesu hortan eramaten duten hori dena, ez? Nik uste emaitzak ikusita, zuk esan dezun bezala, jendeak oso erraz ikusten dula hori, baino benetan ez dela lan errazi izan, ez? Talde oso gazte bada, lehiaketa oso kompetitibo batean lehiatu duna, eta ikasketa prozesu horrek eta taldean ambizio lan nahi horrek eraman diona emaitza horiek lortzea. Batzutan izan dira, zuk esan dezun bezala, azkeneko momentuko emaitza horiek, eta beste batzutan izan dira emaitza lasaiagoak, baina nik uste horren gakoa izan dela taldean eguneroko lan hori. Eta nik uste garrantzitsua dela olako lehiaketak eta lehiakortasun horiek bilatzea, bai egunerokotasunen eta bai lehiaketetan hazkuntza hori handiagoa izateko. Nik uste horrek ematen diola balio gehiago, ez? Taldeak lortutako bai urtean zehar egindako lan horrek, eta bai lehiaketa honetan bizi izan dugun kontestu desberdin horrek, ez? Zuk esan bezala batzuk doblatu iten zituzten gure jokalarak adinean, baino horrek ere beste gauzat ematen dio futbolai. Eta horrek ematen dio futbola beste modu batean bizitzea, beste modu batean jolastu behar izatea, eta ikasketa horren parte oso aberasgarri, ez? Kudeako eta nik uste aurten nahiko ona eta positiboa izan dela. Ikusi egu taldea geroz eta gertuago zegoela egiten ari izan lanagatik B talde horren mailarekiko, eta horrek ondo gestionatua eta ondo kudeatuta momentutan, denboratan, beti zaila da, lesioak suertatzen dira, egoera desberdinak suertatzen dira, baina nik uste oso positiboa izan dela, ez? Geroz eta gertu egotea, egunerokotasunak horrela eman gaitu, eta ondo kudeatu degula bai denboratan, bai jokalariengan, eta oso positiboa. Nik uste gehien kostatu zaizkigun testu ingurua diala egunerokotasunean hemen bizitzen ez ditugunak. Eta hori edia zelai txikiagoak, goatzen naiz Zarautz, goatzen naiz Elorrio, goatzen naiz Pauldarrak, eta nik uste testu inguru horiek diela zaienak taldeak kudeatzeko, ez ditulako bere egunerokotasunean bizitzen. Ze taldekin geldituko nintzake? Nik uste talde asko daudela ondo landuak, eta lehengo urtetik honea konparatuak geoz eta talde gehiago daudela ondo landuak, eta nik uste nintzakela batekin gehatuko, baizik eta bai egia da taldeak kudeatu behar izan dula beste testu inguru bat, zelaiarekiko, baina taldeekiko nik uste maila igo dala, eta hori oso positiboa dela. Nik uste lehenbiziko gauza klabea hontan dela ze jokalari mota ditugun, jokalari oso gazteak genituen ze talde hontan, horren evoluzio edo prozesu hortan ikusi dira konpetitzeko modu diferentea bilatu ditugula jokalariak azten joateko, eta nik uste jokalarien erritmotan, kompetitibidade hortan hori egunerokotasunen ikusi egulak, hazkunde asko euki dutela, baina momentua gestionatzeko gaitasun hortan asko irabazi du taldeak esperientzikin. Eta nik uste
nagusiena taldean eta jokalari bakoitzaren hazkunde hori izan dela, baino onena momentuen gestioan esango nuke izan dela. Bai, hor zorte auki genuen lehenik eta behin talde honekin osorik, talde honekin jotea, adinean koinziditzen genulako. Eta nik uste hor gakoa izan zala hori ez, talde bezala joan alizatea. Bai kadete bat etorri zala gurekin, zenbakek ez zutelako ematen, baina horrek beste testu inguru bat eman zigun, han ikusi genuen estatu mailan ere ze maila dagoen, nola konpetitu zuen talde honek, eta nik uste berriz lanaren ondorioi izan zala nola konpetitu genuen hango txapelketan ere. Bai, bueno, zuk leheno esan dezun bezala, beste txapelketa gogor batetik gentozen, eta zaiena izan zen igual kargak eta nekeak gestionatzea, ez? Eta testu inguru horrek ematen diguna da partiak bizitzea hil edo bizi modu hortan, ez? Esaten den modu hortan, eta nik uste momentu horiek kudeatzeko garaian uki genuen taldearen onarpen hori izan zala oso klabea, ez? Taldeak beste modu batea jolastea planteatu genuen, guztiz diferente izan zena urtearekiko, eta taldeak ere hori jaso zuen, eta gai izan zen taldea aurrea emateko, ez? Beste planteamendu bota bat. Horrek esaten du leheno esan dizuten bezala, momentu horien gestioak nola eraman ditun taldeak azaleratzen dituna, ez? Eta oso polita izan zen, garaipen horrekin bukatzeako eta momentu polita taldeantzako. Zuk esan dezun bezala ez, final laurdenetan hemen konturatu ginen Mariñoen kontra ez geundela prest, ez fiziko, ez mentalki gure betiko jokora jolasteko, ez? Nekea oso handia zen, eta ezin genitun esfortzu horiek mantendu denbora askoz, eta intzion gure plantean da guztiz aldatzea. Jolastu denun askoz futbol horizontalagoa, zuk esan dezun bezala, 3, 5, nahi dezun bezala posibilea deitu, eta positiboena horratea genuna izan zen taldeak nola erantzun zuen horren aurrean, ez? Talde honek temporada hasieran ezin izango zuen adaptazio maila hori euki, baina planteatu genuen momentuan denak talde bezala onartu zuten, eta hori aurrea eramate horrek erakutsi du taldeak taldea bera nola zidan, ez? Balorazioa oso positiboa da, baina nik uste gehien bat taldeak egunerokotasunean egin duen lanagatik. Emaitzak noski beti positiboa dira eta beti laguntzen dute bidea errazago izaten, baina nik uste positiboena eta denboralia positibo egiten duena izan dela egunerokotasuneko lan hori. Kriston lehiakortasuna egon da jokalarien artean entrenamendu guztitan, talde giro bikaina sortu dute eta horrek nik uste lagundu dula beste guztian, ez? Nik uste izan dela.